Geuk ere ez genuen sinisten. Hainbat ukazio eta oztoporen ondoren, garaipena lortu ginen. Herria ginen, astegun buruzuri batean, autobus bete jende joan eta etorri ginen Gernikatik. Ordutik, azaroaren 30, Ziortza Bakartarron historian hiltzatuta geratu zaigu. Ez da egon herri osoari horrenbesteko postasuna eman dion gertakaririk. Guztiok postu ginen, bagenekielako herri osoarentzat ona izango zela desanexioa lortzea. Gaur hemen, jendearen lan militanteari leku bat egin nahi genioke. Adierazi nahi genuke, eura barik ez genuela honelako ospakizunik izango.